Ostegunaz geroztik Espainiar estatuko politika gintzan, zer aldatu da? Zerbaiten inflexio puntua izan da? Bueno, izan beharko lukeela uste, ez nik uste garbi zerbait agerian geratu baita, osteguneko pleno katramilatsu horren ondoren, eta en fin, eskandalua eta txantzak eta txisteen ondoren, ez, hori alde batera utzita, nik uste izan dela begibistan jarri zaigula eta jarri zaiela ezker soberanisten alderdiekin, ez balin badute kontatzen, han ez da hola alternatibari, gobernu honek ez daukala alternatibarik inbestidura babestu zuten alderdiek kanpoan usten balin baditu. Horrela atera da, ez, azken finean emaitza izan da deskuidatutako boto batengatik, hori izan da, ze bestela etzen aterako, alako gauza arraroak egin behar izan dituzte UPN-eri bezala, botoa eskatzera joatea, Ciudadanosen bozkarekin kontatu behar izan dute, eta guzti horrek agerian uzten du, eta emaitza berak agerian uzten du bide hori, ez dala ez egonkorra eta ez dula balio. Eta EH Bilduk bere buru indartuta ikusten du testuinguru honetan orduan? Bueno, indartuta, ez uste, ez nik hori ez nuke esango. Azken finean guk egin genuen, esan genuena, eta hori jarraitu genuen azken egunetan, azken hilabeteotan, azken finean, zen oain dela 2 urte esaten genuna, oain dela 2 hilabete esaten geniona ministeritzari eta 4 egun lehenago esaten geniona, ez? Orduan, indartuta, segurazki, hain nasmen honetan, politikaren nasmen honetan inork ez dakila zer egin behar duen besteak, eta zure bozka gaur bat izan daitekela eta bihar beste bat izan daitekenaren honetan, segurazki indartuta ateratzen danak, da koherentzia eta engainurik ez egitea. Zuek nola sentitzen zarete Espainiako gobernuarekiko, ze azkenean, eskuinarekin adostu du lege erreforma honen konbalidazioa, eta eskuina dira Ciudadanos, PDK ere bai, abertzaleak, baina eskuinekoak, Katalunian, eta gero UPN espero zen, gero egon ez den arren ez da. Zue 2008ko maiatzean sinatu zenuten akordio bat, lege erreforma hori 2012koa derogatzeko, hitz horrekin gainera, eta hori ez da bete. Ez da bete, eta hori ere bada, ez, beste irakurketa bat hemendik prozesu guzti honetatik atera genezakena, eta da, konpromisoak daudela betetzeko, eta konpromisoak egiten balin badira, betetzeko dira lanei. Atzo, ostegunean grazia handia egiten zidan, eta atzo ere ondorengo prentsaurrekoetan PSOEk nola esaten zuen konpromisoa ez zuela bete UPNek, bueno, zuek ere horretatik zerbait badakizute, ez, en fin, orduan bestei eskatzea, zuk betetzen ez duzuna ere, kuriosoa da, azkenian, gorabera askorentzako ematen duen eta irakurketa askorentzako ematen duen pleno bat bizi genuen, eta nik esango izun nola sentitu ginen, aukera galdu baten aurrean. Eta aukera galdu baten aurrean, beti daukazu horrelako etxipen puntu bat, esatea, egin ziteken hau baino asko gehiago, ez da egin nahi izan ez dezutelako edo, nahiko adorea izan ez dezutelako. Baina aurrean daukazuen gobernua nola ikusten duzu ez, ondo ala gaizki ulertuko genuen agian kazetariok, baina gertukoagoa sumatu izan duzu Unidas Podemos Alderdi Sozialista baino EH Bildun. Eta aldiz lan ministroa Yolanda Díaz ateratzen da estradura, eta Aitor Estebani eta Eusko Alderdi Jeltzaleri eskerrak ematen dizkio, edukia negoziatu dituen alderdi bakarra Eusko Alderdi Jeltzale izan delako. Eta horrezpek non usten zaituztete? Bueno, guk eduki buruz hitz egin dugu, etengabe, eta gure negoziaketa ere eduki buruz izan da, guri ez eskertzea, bera jakingo du zergatik, ez, baino gu oso leialak izan geha eta oso zintzoak izan geha negoziaketa guzti honetan. Ez dugu azpi jokorik erabili eta beraz, ez dakit, benetan ez dakit zein den ze eskertza eta zergatik ematen dion eskertza EAJ-ari, baina hori beraien arteko kontua izango da, beraien jakingo dutenik ez. Esaten didazu, gehiago egonkor bakarra orain arte, ohikoa izan den babes hori izan dela, legia ezker subiranistak edo Eusko Alderdi Jeltzaleak ere eman izan diona Sánchezen gobernuari. Zuek orduan datozen 2 urteetan ere asumituta daukazue hala izan beharko duela. Legealdiko legerik garrantzitsuenetako batean ere, edo batean, kasu honetan, egon espaldi mazarete ere. Edukinei buruz hitz egingo dugu eta eduki horien arabera, izango da gure bozka. Horrela egin izan dugu orain arte. Eta egia da, zenbait momentutan jartzen dituzula balantzan alde onak eta kontrakoak, ez? Eta honek
lan erreforma honek jartzen gaitu ataka batean, edo jartzen zigun ataka batean, eta zen, hau izango da, momentu bakarra lan erreforma bat egingo dela legegintzaldi honetan. Beraz, aukera da orain egitea, edo ez dago aukera gehiagorik, ez? Lan erreformaren baitan, hainbat neurri sartzeko beharrezkoak direnak, alderdiek, bai PSOek eta baita Unidas Podemosek konpromiso hartu zutenak egingo zutela, gurekin akordio bat sinatu zutena egingo zutela, eta zergatik ez da egiten, ez? Hori da galdera, ez? Gehiengo nagusia balin badezu, eta badezu egiteko, aldaketa horiek egiteko, guk egindako planteamenduak ez ziren maximalistak, ez ziren topera juteko, baizik eta nahiko onargarriak eta nik uste nahiko zentzudunak zirela. Bueno, pues beraiek esan beharko dute zergatik ez duten egin, eta alde horretatik hori aukera galdu bat balin bada, eta ni benetan sinisten dut horrela dela, etsipen puntu horrekin, ez? Horrela bizitu izan. Ahots batzuk badira, eta orain horri buruz arituko gara, bigarren zati bat izan lezakela lan erreforma honek ere, badiotenak. Yolanda Díazek berak esan zuen, eta sindikatuetatik ere, UGT eta komisionesetik entzun dugu, baina horri heldu horretik. Zuek orain hemendik aurrera exigentegoak izango zarete gobernu honekin? Izan garan bezain exigenteak, edukinen baitan egingo ditugu gauzak, eta egia da, gertatu danak pentsatu arazi egin beharko diola gobernu honi, ez? Hemendik aurrera nola jokatu nahi duen, ze 2 urte geratzen dira, ez dakite beteko diran ala ez erabat, bukaeraraino, baina lege garrantzizkoa datoz, legea dator, berehala, ikusentzuneko legea dator, seitun, badaude, fiskal erreforma bat ere egin beharko da, eta sartu beharko zaio. Beraz, hor ere ze jarrera hartuko duten, horren arabera izango da, ez? Edukinak izango ja, eta edukinak atera ahal izateko, norekin joan nahi dezun, ez? Hor dago erabakia, eta segurazki, Sánchezi edo PSOEren aldeari gehiago dagokien erabaki hori hartzea, ez? Dena dela, Ciudadanosekin jarraitzeko asma balin badu, nik uste epe laburreko bidea dela. Ez duk eskema horretan ikusten duzu, presidentea? Dirudi orain arte izan du, tentaldi horiek beti izan ditu, eta ikusi dugu, eta geometria mugikor hori, hori esan nahi zuen, Ciudadanos, ekuazio horretan sartzea, Ciudadanosen bidea oso motxa da, eta ikusten ari gara, bukatzen ari den alderdi badela, eta PSOEk berriro, eduki nahi balin badu, aukera edo gobernu progresista bat, edo progresista diren neurriak hartuko duen gobernu bat osatu nahi badu, nahi eta nahi ez, kontatu beharko du, ezker soberanistekin. Ostiralean gurean Josune Gorospe izan zen, zure kolega bat, Eusko Alderdi Jeltzalearen diputatua Espainiako Gorteetan, eta nolabait ere, bi alderdiek, zuen koalizioak eta EAJak orain arte izan duten lehiaz edo, plazaratu zizun galdera, Gorospe Andre entzungo dugu. Hamarkadetan, Mertxeren familia politiko horrek Eusko Alderdi Jeltzalea kritikatu izan dau, esanez lortzen genduana esala dilista plater bat, lenteja plater bat baino. Eta orduan ikusita atzo zer gertatu zen, eta ikusita txampanagaz ospatu ebela, Espainiako gobernuagaz lortutako adostasuna lan erreforma integrala egiteko, eta ikusita atzo entzunda, atzo egin eben diskurtsoa itxura batez, ez dago platerean, ez dilistarik, ez da patatarik, ez da txorixorik, platerranek ez gertatu da. Ze irakurketa egiten dau, ze gorbutz, ze lan gelitu dira, eta hori bizita irakurketa egingo leukie guri egindako kritikei buruz. Bueno, a ver... Konturatu zarete Madrilen politik egitea zein zaila den, gutxi gora bera hori galdetzen du, ezta? Bueno, a ver, eltze horretan ikuste eta alako saltua handia egin ezkeo, bueno, ez dakit, asa batzuk ere sartuko nituzkela, ez, bere garaian EAJaren familio horrek sartzen zituen asa horiek, baina, bueno, serio planteatuta gaia. A ver, nik usteet kontua afera ez dala nork eta nola egiten dituen gauzak, baizik eta zertarako egiten diren gauzak, hau da, abiadura handiko trenaren alde, edo trenarentzat partida ekonomikoak lortzea, edo eskutu soziala babesteko partida ekonomikoak lortzea gauza berdina da? Ez.
enpresa handientzat funtsak lortzea edo amiantoaren biktimei eman behar zaizkien indemnizazioak lortzeko funtsak lortzea, dirua lortzea gauza bera da? Ez. Bueno, pues ba hori, ez, kontua ez dela nork edo nola, baizik eta zer eta zertarako egiten den, ez? Nik uste hor jarriko nukela azpimarra. Lehen ireki dugun lehio hartara itzulita legia, bigarren atal bat izango dute duen lan erreformaren dekretu honek, edo legeak edo dena delakoak, esan diazu, legealdi honetan bintzat ez dela beste aukerarik izango. Baina, zenbat urte barro ireki litekeen, meloia edo deitzen zaion hori, izan liteke kontola, beste pixkaten urte askoan ez da berriz ere irekiko. Bueno, lan erreforma berriro irekitzea lan erreforma bera, eta azkenian da legea, ez? Harreman laboralak markatzen dituena, nik uste, legegintzaldiotan ezinezkoa dela eta hurrengoan ere kostako dela, segurazki ez ikusita nola eraman den litekena da, ertzetako bideetatik beste neurri batzuk egin ahal izatea. Langileen estatuto esaterako. Esaterako. Pairatzeko nolabait orain hartu ez dian erabakiak beste modu batez ere hartu ahal izateko. Eta hori zen neurritaraino dago gertu, hori gertatzea. Patronalak orain arte izan duen papera ikusita, Esan baita, beto eskubidera eman zaiola patronalari. Noski baietz, eman zaiola. Ze azken finean beraiek erabaki dute nola ze markotan egin behar genuen, ze reforma hau, eta markoa gaina Madrilen ezarrita eta ez Euskal Herrian, ez da izan hemengo gehiengoekin, baizik eta Madrileko gehiengoak onartutako zerbait. Lan erreforma berriro ez da egingo, ez legegintzaldi honetan, eta segurazki hurrengoan ere nahiko zaila ikusten dut. Dena dela, ematen zuten aukera eta negoziaketetan gobernuak edo ministeritzak ematen zuen aukera bakarra zen lege honetatik kanpo egitea zerbait aurrera begira hemendik pixka batetara hainbat gauza, ez? Eta hala eta guztiz ere oso gauza murritzak eskaintzen zituzten, ez? Egin daitekela? Baina hor tokiko lan hitzarmenak errespetatzea estatukoen gainetik hori etor liteke. Hori ere izan baita borrokarako gaietako bat, desestatalizazioa deitzen den. Bai, eta tamalez ez da sartu, ez? Baina ertzetatik sartuko da orain. Ertzetatik sartzen balin bada beti gaude betiko arriskuan, zein da gainlentzen den legea. Eta horre egongo ginateke gero ere ez. Baina, bueno, beti ere hobeda nunbait normatiba batean egotea, ez egotea baino. Logikoena eta zentzudunena zen lege honetan sartzea estatalizazioaren bukaera eta herrialdeetako konbenioak eta hitzarmen autonomikoak babestuta egotea, gaur egun ez daude babestuta eta jarraituko dugu horren alde egiten eta ekimenak aurkeztuko genituela ere iragarri genuen. Osteguneko lehio hau, luzari gara 3 minutu ere bai dagoeneko, baina iste aldera, eta UPN-eko diputatuei begira jargaite zen. Zure ustez, kanpotik eraginen bat egonda saia zein García Danero diputatuekiko, eman zuten bozka emateko eta disiplina boto hori hausteko, kanpotik eragin diete, biei? Kontua da, han bertatik ikusita eta Danero eta Saias ondoan ditugu gure eskainoaren lerroan daude. Ondoan, beraz, inkluso hitz egiteko aukera dugu eta oso gertutik ikusten dugu gertatzen dana beraien inguruan. UPN-eko diputatuak baino, Vox edo PP-ko diputatuak direla. Zenbait momentutan Voxeko diputatu bat edo bi gehiago dira. Zergatik diozu ere? Ikusi besterik ez dago nolako interbentzioak egiten dituzten, Voxen interbentzioak dira. Berdin da, edo aurrak babesteko legea balin bada, edo elektriken inguruan balin bada, edo eozein gaia dela eta beraien diskursua beti da, gobernuaren kontra joatea, EH Bilduren tresna erabiliz, eta guri izugarrizko kaina emanez, baino gobernuari min egiteko. Inoiz ez dira sartzen gaietan, inoiz, eta bueltatzen diranean bereien eskainutara, izugarrizko txalo zaparra da jasotzen dute eta Voxekoak altxatu egiten dira eta, bueno, bizkarrean horrelako txaloak eta ematen dizkiote benetan. Eta hori da, gertatzen dana, behin eta berriro beraz, nik ez dakit UPN-ek izan dituen orain arte UPN bezala diputatuak Madrilen. Kanpotik gehiegi eragin gabe ere. Bai, gauza natural bat bezala ikusi dutela, nik uste eta bueno, bai, litekena da ere gerorako horrelako akordio batzutara iritsi ahal izatea,
bai PP, bai Voxekin, agian nik bat gehiago ikusten dut Voxen eta bestea. Nik Saias jauna? Nik Saias jauna Voxen gehiago ikusten dut, eta David Danero jauna PPn ikusten dut, baina ez dakit ezer. Baina esan nahi dut ikusten dian gautzen gatikan horrela ez. Bueno, pues... Baina honek Nafarroan lurrikararen batera egingo duela uste duzu? Hau Madrilen gertatzen da ez? Eragina izango du. Alderdi nagusiaren baitan gertatzen den zerbait da. Gertatuko da Nafarroan, honezkero? Eragina izango du dudik gabe, ez? Ez dakit agian izan daiteke zaila da. UPN-etik haratago doan eskuin bat. Azken finean, baina, bueno, egia da profila Nafarrokoa duela, ez? UPN-ek. Orain Vox bat, egon daiteke, eta momentu honetan Vox ez egotean Nafarroan da, UPN-ek betetzen duelako, eremu hori. Beraz, litekena da, hemendik aurrera ere, Vox aurkeztea Nafarroan. Ez da inoikoa eskuina zatitua ikusten, normalean ezkerra ikusten da zatitua ez da. Baina litekena da, bai. Itxi ezagun beraz, lehio hau eta jarri ezagun jakina Espainiako gortetan, ez? Gaur bilera garrantzitsua dago ez gortetan, baina bai bintzat eragilekin, Yolanda Díaz ministroak egingo duena, gutxieneko soldataren inguruan. Orain 975 euroan dago, 1000 eurora igotzeko proposamena dakar bintzat ministroak berak, sindikatuek ere berresten duten, eta patronala ez dago oso ados. Galdera da, 975-etik 1000 igotzea, 6,7% KPI-arekin, alegia inflazioarekin, zer da? Keinu politiko bat, ala ezinbesten hartu beharreko neurri bat, bestela eroste almena izugarria itxiko da, eta 6,7% igo ezkero 975-etik, 1000 eta kalkula eginda, 1027-raino igoko ginateke, beraz, horren azpitik ere geldituko litzateke, ez? Orduan, nola ulertu behar dugu negoziaketa hau? Bai, hori gertatzen ari da, ez? Prezioak etengabe gora doaz, eta soldatetan edo eman daitezkeen onura hoietan, onura ekonomiko hoietan, baita ere jubilazioetan, eta inoiz ez da iristen, benetan behar denarea, ez? Orduan, zer gertatzen ari da, bai, igotzen zaituzte, soldata igotzen zaituzte, jubilazioa, pensioa, baina zaizu iristen, ze prezioak geho eta gora godoaz, orduan, hemen zerbait egin beharra dago, eta serio hartu beharra, nahi gezkatzen nagoena, da, berriro ere, elkarrizketa sozialaren marku horretan, jarrita, eztabaida, nork hartuko duen erabakia berriro, ez? Azkenian erreproduzitu daiteke orain arte gertatutakoa, ez? Eta gobernuak, bere garaian esantzun, ez daiz gogoratzen orain espreski zein zifra zen, baino epeka egingo zuela, esan zuen, baina hiloko zuela, ez? 2023-ako, 1076-en bueltaren gondarko luka, alegia batazbesteko soldataren 160 izan beharko. Bide hori badara ma bintzat, Bai, baina KPIak jarraitzen balin badu, igotzen non kokatzen gera, ez? Orduan, desfase hori, dekalaje hori nola soluzionatzen da, eta esaten dizut, berriro ere, elkarrizketa soziala oso ondo dago, ongi, baina beto eskubidea ematen balin bazaio, kasu honetan patronalari, ze patronala izango litzateke, beto eskubidea jarriko lukena, berri lehen jarri zuen bezala, lan erreforma, eztabaidatzeko aukera ere, ez zaigu eman, hori ez dugu komentatu, baina hori demokratiko aldetik, demokraziaren ikuspegi aldetik, nahi, benetan iruditzen zaite onartezina dela, ez da ere, ez da eztabaidatzeko eta ez da bakoitzak, alderdi bakoitzak zer iritzia duen esateko ere, ez aukera hori izematea. Bueno, ez dakit ze gertatuko da, baina errepikatu daiteken zerbaiten aurrean gaude, ez? Azkenian, marko honek instauratu du, gauzak egiteko erabat, agian ez dela egokiena, ez? Betorik eman etzaion elkarte bateik, kasu honetan patronala izango da hemendik aurrera arautuko duena langilegoaren egoerak, langilegoaren neurriak, hori da galdera. Eta beste kontu bat, Elizaren baitan gertatutako adin txikikoen abusu horiek, bazirudien ikerketa batzorde baten bidetik joango zirela, baina orain badirudi adituen batzorde bat edo izango dela, Angel Gabilondo buru izango duen batzorde bat, eta batzorde horretan izango dira herri erakundeak, Angel Gabilondo bera, defendatzaile bezala, herri defendatzaile bezala, eta gero gongo dira biktimen elkarteak eta Eliza bera ere bai. Aldaketa hau, zuek babesten zenutelako ikerketa batzorde bat, aldaketa hau ze iruditzen zaizu, alderdi sozialistak bide hau jorratu nahi izatea?
Eta kongresutik kanpora ateratzea, ez da bai dago. Niri ongietorriak dira, nire ustez egiten diren ekimen guztiak. Guk batzorde hori aurkezterakoan, Unidas Podemos eta RC-rekin batera, lortu duguna izan da gaia mai gainean jartzea. Orain arte inbeste urtetan inoiz ez da ezer egin, eta guk aurkezpen hori egin ondoren, txanpinoiak bezala badirudi ekimenak sortu direla. Bueno, ongi etorriak izan ditezela guztiak. Ez dakit nik, ez naiz posizionatuko orain zer den hobia, ez dakit egite momentu batean entzun dute, fiskaltzak ere ireki ditu, investigazioak, eta beraz dana ongi eta egiten den guztia gutxi izango da gainera pairatzeko hainbeste urtetan persona hauek pasaduten sufrimentua eta isiltasuna batez ere, ez? Isiltasuna menpe egote horrek nik uste da gehien sufritu arazi dietena, ez? Alde horretatik, argudio bezala erabili da batzordea ez egiteko, eta baita ere adituen batzorde hori eratzeko, hainbat biktimentzako desero osoa edo espektakulo bat bezala izan zitekela nik uste hori esagerazio handia dela eta ez litzatekela inoiz izango horrela, ez? Biktimek, eta gainera kontua da biktimek beraiek eskatzen duten zerbait dela, ez? Guri hau batzorde honen ekimen honen aurkezpenaren ondoren biktimen elkarte batzuk eskertu ziguten. Ze nahi dutena da bisibilizatu eta ikus dedila ze gertatzen dan. Horrek ez du esan nahi hori espektakulo bat egin beharko dugunik. Ez da gutxio ere neurriak hartu daitezke gauzak modo duin batean egiteko, eta egia da beste herrialde batzutan hau egin dana, eredu desberdinak daude, batzuk parlamentuan izan dira, beste batzuk ez, baina biktimei ahotsa eman etzaien tokietan, kexu geratu dira eta nolabait dezepzionatuta ere. Beraz, biktimei toki bat eman behar zaie, duina, noski baietz, eta berdin zait. Parlamentuan edo parlamentutik kanpo, baino entzunik egin behar zaie, zatikan beharra sentitzen dute hitz egiteko, eta beraiek dira, nolabait esateko protagonista principalak, ez dute esaten horrekin protagonista bihurtu behar ditugunik, baino bai, aintzat hartu behar direla. Oso okerrezpanago, hau Alderdi Sozialistak legez besteko proposamen moduan emango du gorteetara, horrek esan du bozkatu ere egin beharko dela, eta zuen babesa beharko lukela agian aurrera egiteko behintzat, ez? Zein da zuen posizioa zentzu honetan? Biktimeekin hitz egingo dugu, elkarte hoiekin eta jutzen balin badira edo arautzen balin badira biktimek ere hitza izango dutela, ez bakarrikan convidados de piedra esaten dan bezala izango diala, beraiekin batera hartuko dugu erabakia. Azken finean hemen garrantzia duena da gauzak egitea eta isiltasun horretatik ateratzea guzti hau. Zu Gipuzkoarra zara, Gipuzkoako ordezkaria Espainiako gorteetan, Munilla Gotzainak, Donostiako Gotzainak, bere azkenengo meza eman zuen azo, Artzaionaren katedralean, eta badijoa, alakantera, hori huelara. Gizon polemiko izan da, 12 urte egin ditu Gotzaitegian, eta inor ez du epe lutzi, inor gutxi behintzat. Zuze balora ez egiten duzu Munillaren ibilbide edo, bai, honetaz? Bueno, kristautasun horretan eta balore hoien inguruan, nik uste gutxi egin duela, horretan oinarrituta, eta ez duela lortu ere bere ingurukoen artean, eta oinarria, Elizaren oinarrien artean, horrelako adostasun bat berarekiko, beraz, sorte ona, opa diot, eta... Ze harreman izan du EH Bildurekin? Nirekin personalki deus ez dakit hortik aparte izan duen. Iruditza zaitezet, seguraski ez. Baina aurreko Gotzainekin izan zuen EH Bilduk harremana? Aurreko... Uriarte, Setien... Ezin dizut esan, nik Uriarterekin eukinu, baino kazetarian nintzenean, eta beste arrazoi batzuengatik, ez dakit. Eta atorren Gotzaina nolako izan beharko lukeen, bauka EH Bilduk eskatzen du, modu bateko Gotzaina izatea atorrena? 21. mendeko Gotzaia izatea espero nuke, eta segurazki Gipuzkoako oinarri soziala, Elizak duen oinarri soziala, 21. mendekoa da, Eliza da, 20. mendean dagoena oraindik ez, eta elkar bizitzan eta hainbat gauzetan oraindikan
herri honetan zintzili daudenak eta soluzio bidean jarri behar ditugunak, horretan ere eragiteko nik uste Elizak hartu beharko lukela, horrelako protagonismo ez bada ere laguntza bat, ez? Importantea dela, eragile sozial guztiak eta Eliza eragile soziala da. Horretan ere finkatzea beren helburuak eta elkarbizitzaren aldeko apostua egitea. Esan digu, Munilla Gotzainak, euneko sexu abusuei dagokionen eta Elizaren baitan gertatu direnak oro denetik euneko bata besterik ez direla. Hala, esan du berak, euneko 89 ikertzeko interes politiko handirik ez duela ikusten. Ez dakitzen mandamentua dago, gezurrik ez esan, edo norra badago ez. Bueno, ez dakit. Sistemikoa dela. Hori oso garbi geratu da, Australian, adibidez, Australian egin zen horrelako ikerketa bat, Belgikan egin zen beste bat, Frantzian ere egina dute, eta Eliza barruan abuso sexualak, adin txikikoen gain, sistemikoak zirela ondorioztatu zuten toki guztietan. Hemen ez gara desberdinak izango. Bukatzeko aizpuru, Andrea, biharrez etzi izango da gurean Inigo Ansola, Energiaren Euskal Erakundearen zuzendari nagusia bera, eta arentzako galdera bat eskatuko dizut. Bai, bueno, energiaren prezioak gero eta gorago dijoaztela kontutan eukita, eta lehen hitz egin dugun pleno horretan ere beste gai bat izan zen, eztabaidagai, eta zan Bilduko aurkeztutako mozio bat, eta PSOE eta Unidas Podemosekin batera lortutako akordioi esker aurrera atera zen mozio hori. Mozio horretan, enpresa energetikoek manipulatzen dituzten, prezioak manipulatzen dituzten enpresa energetikoei, Europar funtsik ez ematea adostu zen eta erabaki egin zen. Orduan, galdetu nahi nioke ze iritzi daukan honi buruz, eta beste ere ze asmo ditun eta zer egin daitekeen hemendik prezioen gorakada hau, energia prezioen gorakada hau, geldiarazteko. Halaxe, aldetuko bihar Inigo Ansolari. Mertxe aizpurua, eskerrik asko, estimatu dago Euskal Telebista etorretzen, abestat arte. Eskerrik asko zu.